Irudi geometrikoak. Borobila, karratua, triangelua, lauki zuzena. Gaur, irudi geometrikoak ikusiko ditugu. Borobila, karratua, triangelua, lauki zuzena. Zenbat borobil, zenbat karratu, zenbat triangelu. Lauki zuzena bat bakarra. Kolore ezberdinetakoak, gorria eta berdea. Urdina eta horia. Obaloa, bihotza, ronboa eta izarra. Obalo horia, bihotza gorria, ronboa berdea eta izarra horia. Obaloa, bihotza, ronboa eta izarrak. Borobila, karratua, triangelua, lauki zuzena. Obaloa, bihotza, ronboa eta izarra. Irudi geometrikoak.